Zabor biltzailei buruzko argazki bilduma osatu du Joseba Zabaltza irundarrak. Duela 10 urte abiatu zuen proiektua. Berehalako eta etengabeko kontsumo goseak eragiten duen zabor pilaz eta gure planeta hondakin biltegi bihurtzeaz hausnartu nahi izan du argazkilari irundarrak. Madagaskar, Filipinak, Papua Ginea Berria, Argentina eta Espainian izan da geroztik, herrialde horietako zabortegiak bisitatzen. Zabor kontzeptua leku guztietan berdina da, jendeak baliogabetzat jotzen duena, baina desberdina da zer den zaborra batzuentzat eta besteentzat, dio. Gizarteak baztertu eta zabor bilakatu dituen horiekin egonda Zabaltza, zabor artean eta zaborretik bizi den jendearekin. Milioika eta milioika dira zabortegietako hondakin tona itzelen inguruan sortutako kolonia eta fabeletan pilatuak. Oso baldintza gogorrei egin behar diete aurre, eta zakarrarekin lan egitearen estigma daramate bizkar gainean. Welcome to the Garbage Mountain erakusketa ikusgai izan da zenbait herritan eta Euskal Herriko beste hainbat txokotara eramateko asmoa du Zabaltzak.